Gure iritziz, Donostiak lidergo berri bat behar du. Donostiak nervio pixka bat gehiago behar du, ambizio gehiago aurre egiteko ditugun erronkak. Baino gure programa oinarrituta egongo da eguneroko beharrei, Donostiarron beharrei lotuta. Beraz, gaur hasten dugu ibilbide bat eta bukatuko dugu pieza guztiak, auzoko pieza guztiak juntatuz eta programa elektoral erakargarri bat egiteko burutuko dugu kanpaina hau, esan bezala.